eskua lagunok, ia zer nahitarako erabiltzen dugun gorputzeko atala, baita lanerako ere, esku langintzarako. Bagurean bada ofizio bat mendeetan zehar etenik izan ez duena, zeramika gintza garai batean ikeragarrizko loraldia ezagutu zuen, eta egun, Txinatik ia guztia egina dakarkigun garai hauetan, oraindik ahul bada ere, indarrean darraiena. Elosura noa, arabara, Blanca Gomez segurarengana. Blanca! Blanca! Egunon. Egunon. Blanca, zer moduz? Aupa, Ibon. Ondo, landalan edo? Lanean dago, bai. Eskuzik inagin. Hemen beti? Entzu, sartu horretik. Ondo babestuta zaudete hemen, Bai, espada. Nik esaten dabe hori espiritu txarrak ezartzeko, espada, bi daukate. Guk espero dugu, guk ez ekartzia bintzat. Eta esango dizut, jutean nika baserritanetan, askotan bintzat, bai, berriro bihurtu gera olako sensibilidadearekin ez, espada be. Ondo, erkize lanen, harrapatzen ditu? Lanean nago, bai. Torri. Zu noiz hasi zinean, zeramika muntan, zerk erakarrita, eta, hola, ia zure bizibide bihurtzeraino. Bai, oindala 32 urte, etorri nintzela Ollerietara, eta hemen zegoen bustingile zahar bat, Jose Ortiz de Zarate. Ni orduan ibiltzen nintzen erazagutzen bustingileak. Zer zan bustingintza, zer nolakoa zan gure bustina. Momentu batean, begiratu dutzegun baserri honi, 1711ean jaso edo egindako egitura, eta bertan zegoen eta dago antxineko labea. Euskal Herriko geratzen den bakarra, ezta? Eta hori da hemen zuen etxe museo baserri honen berezitasuna. Filosofoen arabera beraz, eskulanak egiten du gizakia burutsuagoa. Eta eskulanak zerdakarba normalki berarekin. Pazientzia, isiltasuna, sensibilitatea, barne begirada eta bizi ditugun sasoi zoro hauekin zerikusia ez duen beste tempus bat. Blanca, hemen zure lana beza, zure eskuak dira. Bai, begira. Hori izaten da gauza importante bat. Eskulangileak erabiltzen dugu zen tresnak oso simpleak izaten dire, Bardin da, tejido bat egiteko, eskuak, bustina lantzeko. Da gure eskuak eukiko espagendu. Filosofo batek esaten zuen. Gu inteligentzia be ez gendu neukiko hain desarrollatu da. Gauzatzen dugu gauzak eta zelan aldatzen dugu zen, horri baliogarria da gure imaginaziorako. Horregaitik eskatuta nago. Gaur egun jente ez du erabiltzen eskuak ezertarako. Zure ofizio bihurtzeak horrek ez dakar arriskua. Alegia, zain nuke, obligazioz egiten denean, eta bar, onta zeren askatzea. Eta zer ez dauka arriskua, bizitzen arriesgatu behar gera. Kasu honetan, ez nahi baitxik, ez da afizioa bihurtu ofizio baizik eta ofizio honetatik algo dot bizi. Gauden ez gero utzuko duzu pixkat? Bole. Bai? Prestatuko izute... Bale, bagazu amantalik edo balekazu. Bai, hemen daukazu bat. Bale, lotuko jasun bezaz. Hombre, pues lotu jakingo duzuzuk ipintzen duzu. Nik hau, azkeneko, bale? Hola, no zondo, vuelta. Pues sozietaden bezala, vuelta emo. Arrilan jarteko. Hoxe da. Eta ni bide batez. Marmitakon bateo prestateko, bestela. Ez pentsa, ube bateri ebonotzen lehen mantala, eta hartzen zuen aldrebez. Betzu zer, harriku ez dozu eitzen etxien ala. Betzu, zika. Blanca, lehen esan didazu, bi ikasle mota etortzen direla. Batzuk esaten dutena, hau da lasaitasuna eta beste batzuk. Hain naiz jartzen, urduri jartzen eniz, bai? Bai, zuzer, zelakoa zaret. Torri zu honea. Eta egingo dugu, dakigunari utziko jo. Ez, baina betxu, betxu. Esku bateaz. Zenek esaten zuen hasi da un punto de apoyo y mover el mundo. Bakarri, apoio bateaz eta zuzendu dugu ja. Eta bigarrena, zu inderra asko daukazu, baina normala denez, esku batean bestean baino gehiago. Eta orduan hemen egin behar dena da, inderra
biekin batera bestela, okertu egiten duzu alde batera. Eta hurrengoko pausoa, Gatillo bat egiten nahi zea. hori da basikoena. Errezena. 10 segundo. Errezena. 10 segundo. Bueno, pues orain, egingo dut txon, kieto, lehenengo kenduko dut hemendik, Pita pasa. pita pasa, eta oin esan behar dizut nola hartu, ze ematen du tontokeria bat, baina zu berriro ere, hartzen baduzu horrela, flips, egin behar duzu horrela, bihatzekin, eta hemen azpilan, sartu atzamarrak eta tap, arazi. Baina bihatzekin. Bai. Eta Josek esaten zuen bezala, kanporak ez dut, ezta? Ez, barruntz. A ber, lagunduko izu, beha, ipinizuk eskuak, bion artean ingo du. Gora. Listo. Bueno, hor nonbait, ezta? Bueno, lehenengo izateko ez dago txarto. Horrek behar du orain, ensalada ederra. Orain egin behar da, sikatzen utzi, eta gero labera. Oso ondo. Blanka, bostekoa, aurrea. Bueno, orain begira, labea ikusiko dugu. Labea, 1711 esan duzu? Bai, sortu zen baserriarekin batera. Eta hemen kapazitatea dauke 8.000 pintzentzako, Sartzen zuten... 8.000 pisa sartu eta lehortzeko, ezta? Lehortu aparte. Eta orduan eitzen ben, 2 hilabeteko lana, sartu, 5 egunetan zehar egoten ziren esmaltea botaten da barrure, eta pilatzen ziren kontuen handiz, beti goraino egindako apalak bezala buztinezko elementuekin. Sartu gaitezke berra? Bai, pusiko dugu. A ber, jepa! Horre, Eugeni. Eta gero pentsatzen dut, behin erreta gero, hau ozten ere edo oztutzen denbora pila beste 5-6 egun. Sartu aurretik. Claro, utzi otzitzen berez, eta gero ja hasten ziren ateratzen piezak, aber honak egu esan edo ez, eta hor gertatzen zana zan, egoten zal edo egin behar zen sailkapena. Batzutan, eta bueno, hemen kalkulatu dugu, 120 agian defektuosoak izaten ziren. Erretzeko moduan gaitxik, ez? Eta defektuosa horrek, bastartu egiten ziren, ze horrek truken bitartez egiten zan, saldu edo, bueno, pitxarrak defektuosak eraman eta zagarrak ekarri. Orduan egiten zana zan truke. Horrek reusada dagoen ontziarekin. Reusada? Reusada. Begira, Zer? Markatutako arrainari, atunari izan dute, izun nola egiten zaion, erreusa. Bitxo. Que bueno. Ze polita. Markatutako arraina, hori saltzeko, horrek saltzeko ez du balio, ez da polita, eta guri heldu zaigun hitza da erreusa. Eta hemen kontua da, zuek honi bizi eman diozue. Baina zure begitan antzematen da, honek zuei ere bai. Bizi eman dizuela. Bai. Bueno, pues azkenean, pasauen du nien lehenengo 10 urte, alabari esan otzen, ja me puedo morir. Baina, bete dut epe bat, jo, ama, ez ezan nolakorik. Beste Horrendik errazko, mamerdezu, horrendik erra pixkatu. 20 urte, baina zentzune horregaz, ez? Ez como, betetzen zoiez epe batzuk eta nahi batzuk, ez? Ederra historia Blankaren, pasioz beterikoa. Benetan gozagarria da halako jendea ezagutzea. Bere etxeko kanpoko aldean nago, putzu zahar eta urpunpa zaharraren ondoan. Garai batean, hementxetik ateratzen zuten, pitxar lehortu berrietan, etxera zeramaten ura. Eguneroko bizi moduan edo gure herri bedeinkatu honetan, ez alditugu behar, putzu zaharrak, xirimiriak bezala pixkanaka, edo ekaitzak bezala trumilka beteko dituzten ur freskagarri berri gehiago, batek daki. Lizarpe honetan, meditatu egin behar dut. Horratx bost historio, bere ogibideak edo babarrunbideak, bere ofizioak edo afizioak bizi dituen gizon emakumeenak. Herri honen arragoa mugagabeari bost kolore ezinbesteko ematen diotenak. Blankaren eskuak, Enrikeren txapela, Angel Mariren bizarra, Barriren begiratua edo Oronoz Mugaireko
emakumeen sasoia. Hauexek izan dira gure gaurko herri pipoltarrak eta hauxe izan da gure gaurko herri pipol. Urrengo astean ere, hemen txegongo gara, zuen zain eta gogoratu abestiak zer dioen tortzaitez. Gure artera ez geratu hor bakarrik. Tortzaitez aldamenera hemen bada eta zer esan. Urbildu zatxe, gure artera, ez geratu